Bueno, aste gota behin eskerrik asko etortzati da noi. Eskerrik asko Unai Frantzesen eta Mari Jose Bikendi epailiei, txalo beroat. Txalo beroat baita ere Andoni Lizarraldei. Urtero etortzau, grabatza da. Era berien teknikuei, zeuei, soinu joliei eta baita ere xagoande feste bat zordiei olako aukeria emateatik eta lan asko ite belako hau aurratatzen. Eta bestei be, hoxe, 2 minutu hasiko beha eta nire eskerrik hortzatik. Bueno, atzalde hon da nahi, ongi etorri, eta gaurkoen 7 pareja izango diteu, 9-15 urte bitartekuek, danantzat ez, baina gehienentzat lehenengo txapelketie da, eta lehenengo pareji ongi etorri emango jau. Nahi adorron zoro 15 urte da bidaniti, eta Irai Arteaga 15 urte aurreztultik. Animo!